Ari, Andoni, zuen errealitatea nik esango nuke gehiengoarentzat nahiko ez ezaguna dela. Almike eta Joseba ezagutu zenituzten Bilbon. Lagunak dira eta pasio bera konpartitzen dute. Txakurren edertasun lehiaketak maite dituzte. Bazen ikustera. A ver. Nik usteot edozein animalik daukola hori pertsonan ganako maitasune bai zeuko moten batzazu. Saldize, beize, gaztoak, edozein. Bai, noski baietz. Osa, nire kasun bitxakorazka eta nire anaian dakan bat maitasun berdina. Igual hasta gehiago. Andoni. Bai, Andoni, zu? Ari, abia.koa, no? Bai. Vale. Zizate, Zeran? Ondo, hemen txitxo iten zuri. Aizu, azte honetan, Animalia, bai, nire jartzen baiate boa konstriktor bat, hemen digan aldingote, osa, abizo. Gustate atzez animalizek? Ni bai. Ibazene baten bizinaz, bai, dakatez animalizek. Ondo. Bai. Da gainera nazbe bai, errador de kinos. Bai. Toi, zer da. Podologo naz, saldi eta astoen eta podologo naz, bai. Bai, zea. Ez dut etzen askorik lan horretan, baina bai. Ez da, baina ze beldurra, no, igual, saldi bateko da. Bai, bastante asko. Ba, bitxoan, hor dauz batzuk... Igual da, Jungara ikusten aber, edo galdetzen aber. Ba, guazen. Itxara egiten dugun bitartien, galdetzen dugu. No perdemos nada. Hori da. Kaixo. Egunon. Apa, egunon, etxe modu. Ondo. Almike. Abia.koak. Bai, hori da. Bai. Aizu ze polita txakurrak, no? Suena gia. Bai. Eze arraza. Osa, kanitxe, no? Kanitxa Kanitxe, bai. dana Hori da. kanitxak. Bai. Baina daude oso guapo, que daude como oso preparauta, no? Bai. Bueno, es que guri gustatzen zaigu txapelketara joatea, da orduen, bueno... Txapelketa jutea. Top modelak dira, bai. Txakurrak top model. Hori da. Bai. Eta nola izen hau, Hau Fabritxo da, hau Mikaela da. Hau Karla, eta hori bestea Martina. Inhumanu izango dela, uste dut. Gauza bat, artifiziala erakutsi bitzasuna txakurreri etxeko, oza, txakur bat, edo, bueno, bai. Ez que ez tekitez, nao a favor. Gainetik igual aldizu, aldu esplotau, ez que ez tekit. Baina almiko, oza, orduan ze puntuatzea, txakurren genetika, pedigria, o Bueno, nola ikoa? genetika holan ikusitxe bakarrik ez dakigu zelakoa dakon. Bai, horregaitxik pedigria da garrantzitsua. Da, gero bertan erakusten dana, rinen buelta bat emoten du. Aldo zuen hemen ikusteko? Bai, Josebak ingotxu. Bai. A ver. Juezak ikusten dau txakurre zelako da morfologikoki, dana ikutzen txo, bai belarrizek, bai gorputxe zelandakon, da modelo baten moduen. Bai, tipo pasarela. Eta euren artena ez izazten, bueno, erakutsitxe modiz. Erakutsitxe dauz, eta normalien txakurrek ondo erakutsitxe da, bakidezetan dozen, bai. Bueno, flipate otonekin kanitxikien, ontxe ezagotu dugu, eta bueno, a ver lo que nos cuenta, porque aquí hay tema. Eta honegaz, dirurik irabazten dozu edo galdu itzen dozu edo? Diru gazta. Gazta, irabazik itxi. Bai, zezu pentsa, guk Europa osotik itzen du txapelketak, eta orduen diru da, hotela, pagabidu, beja guztizek, izkrizinoa pekaru etiez. Baina orduan, oza, dirua galtze bat zuek egin bat, zeba itezue por hobin, no? Bai, guretzako hobi bat, guri pioa guztetan dazkuz, txapelketa guztetan dazkuz, jente pioa esatuten du, da bueno. Ba, usteot, dirutzuek izango dizela seguramente, kapritxosuek, más bien, igual, dirutzuek paino, eta tempora asko daukenak, libre. Joe, ustekin muy pijos, Cayetanos. Bai, bueno, eize da, Hueskara kreadoreak, bai, kreadorak itzen da bena da, zenbat eta titulo gehiagokin, katxe desberdinedako txakurrek, bai. Eta badauke saririk edo honek txakurrek? Jesus, hau da, Europako txapeldune, eta Mikaela be, bai. Animalia naiz eta Baina orduan, oza, noiztik handakazue, bueno, pasillo hau? Ba, bueno, ni hasi nintzen, oina 4 urte, beste kanitxe bat egokin eban, Leo dako izena, kanitxe txikitsue, da ere gazta. Eta zu, Joseba?
Orain dela 3 urte, Karla nire ama eta biok erosi genuen, hartu genuen, eta, bueno, nila bere bezeroa nintzen. Bezero? Bezero. Bai, bera... Baina non ite lana. Ilependeki bat dauka, eta... Txakurren hilapaindeki Eta ni beste txakur bat neukan. Nik beste txakur bat neukan, eta bere bezeroa nintzen. Hola, da osain elegante. Claro. Claro, da, bueno, orain ikusku ze honek korte kontinentala daroa, da horixe korta bidu itxie, zeuk ikusteko. Almike eta konpainia ezagutu aurretik, Harik eta Andonik argi utzi digute, txakurren edertasun lehiaketak ez zaizkiela gustatzen. Besteei? Hombre, niri ere ez, azkenean ipentzetan dut, azkenean gizakiok aukera aldogu aurkeztu edo ez edertasun txapelketetara, baina txakurrak ez, hor jabeak dira, nire ustez, aukeratzen dituztenak ea txakurra doan edo ez. Andoni, Ari, zuek jabeen inguruan zenuten iritzia etzen oso positiboa. Zuri entzun dizugu, Cayetanos, hitza erabiltzen. Igual nik behar baino Cayetanago izango naiz, baino, adibidez, Almike gero ezautu genuen da historia aldatitea. Baina, garo, oza, de primera... Zergatik aldatzen da? Zer dauka Almikek? Persona normal bat. Ez dara Cayetana, ez pija, bez itxura askorik ez banauki, baina persona normal bat. Eta, bueno, da txakurre be, oso ondo gonzan. Ez zan estresaute ikusten, nik pentsako, bueno, gero ez dakit ez ikusten dan rine, baina han, bintzet, pelukeri zan, ikusiko da ontxe. Almikeren hila apaindegira joan zineten, eta Fabrizio nola apaintzen duten ikusi zenuten. Bai, eta uste dut, bai. bere hilarekin praktikatzeko aukera ere izan zenutela. Bai, pizkat bai. Adi. Bitu, orain, ingune da, gauza importantiena, ondo garbitzu, txakurre baineku, produktu espezialakaz, bai txampu berezizek, da bai leungarri berezizek. Leungarri eta guzti, Hombre, hau modela, ez da, Bai. Kategoria. Prozesu honetan, 4 ordu gara, baina... 4 ordu? Hombre, gaur guzti zengo esari etxetxe. Labordu dut, ni farratatzeko. Momentu nemomotzu, amantala, eta zuk aur dako zu. Eta zuk hauen nunik hasi zu edo, zer? Bueno, nik ikasketak egin ebazan biologianak, bai jazten gustaten. Da orde esan aban, pelutik izango na. Da, bueno, etxien ama beti neure alde onda, da... Zenik 10 urte da esan zaten, ama ni txakurren pelukeiz izango nahi zen. Da, bueno, gitxike, kanparatu nintzen, bai Bartzelonara, bai Estatu Batuetara, eta bai Belgradora, kanitxeak ikasteko. Darain suerti dako zuena, bueno, akademi diferenti tauz, ni adibidez irakarli nahi, hau irakasten do. Bai, Berton, Bilbon. Berton den nan. Baina Berton den nan. A ber, labordu. Osa, esan nahi, nik gaur goizeko lauretan endatu naiz makiatzeko, da guapa jartzeko, telebistan eta berdeterako. Ta txakurra, osa, Fabrizio, berdin. O, bueno, gehiago. Flipante. Horre gaitxik, hau lana, balora huin bide. Ze jenti pentsaten da, holan, barita magik idaku leitzeko. Dabitu zelan itzen da, nari. Gitxik egotaten zu, da ez da enreda bihar, inbide, suabe, garbitzu, zantzi morapioak itzen duz. Venga, lan imiko zu. Venga, bota. Pompoire bota. Bilurrarrik. Gustora fijo ez da, bela. Txakurra gustora bongo da landa baten korrika, han geldirik ez dakizen bat denpora baino, ordu baino. Ondo? Hori gustetzen da, txo, masajito espa bat modun dauz. Masaji goten zazuz, ba. 4 ordu? Bai, bihotza, 4 ordu. Eta gustora ala ez, ze hasieran argi zeneukan ezetz, baina gero? Txakurra oso gustora ikusten zan, bai, totalmente. Nik ez nuen espero da hor gustora egotea, ze gustora ikusi zai. Osa, nik uste nun, gustora egoten direla, hor gira buelta eta korrika eta holan gehiago txakurre, baina horre gonda eta... Eta besteek, imaginatzen zenuten hainbeste lan zegoela edertasun lehiaketetara doazen txakurren atzean? Niri eski iruditzen jata esplotazio bat hori lehiaketak. Baina, sin más da, niri... Esplota ikusi zu txakurra? Ai, baina hori horrazten talo, oza, gero... Eta gero la vueltita, eta etxera. Guazen ikustera nola doan Fabrizioren apaintze prozesu hori? Venga. Bueno, gaztiek, baina, fase beste importante baten gauz, orain inbizu hiena da, ondo siketu, da siketzen zuen artien, kardatxo egaz,
Kulia hola norrastu inbide. Eta ez aldi jo mina maten horrek. Ez, ze suabe inbide. Azala ikutu bari bakarrik kulie, holan. Fabrizio, a ver, maitia. Terrena. A ver, Fabrizio. Ja, forman. Ja, geldi. Bueno, a ver, ni enekin nola izango zanik hau. Lan asko da. Eta nik hauta gaude, oza, eske bitu nola da honando nik. Ze guapo, Fabrizio, baitia. Fabrizio, bai guapo bez. Dabitu ze posi. Jode, bai ondo be. Baina, bera, adibidez txakurra hauek, bueno, ez poko txakurrak ez dira estresatzen, bueno, behintzat Fabrizio ikustet que no. Nire gustatuko lekidake txakur guztizek honen moduen bizitxie. Jateko nagaz, ondo zabonda, kalera due, bi ordu, beti bituzelako muskule dakon. Gure txeko txakurre da ez da bakarrik konpetiteko. Norduen, gutako beste bat, etxeko beste bata. Parte txarrena da, zelan kreadore batzuk bakarrik gu daui irabazi. Da, irabazteko, igual lokitzen daui kanitxiek, bede mendire eta ondartza dataten, kaizolatan sartunde eta hori... Horrezetarako bakarrik. Bai, horrezetarako bakarrik. Bai, niretzako txakurrek errespetu dana merezi daue, da nire biarritzen dut olan. Errespetu guztiz. Ze polita. Fabrizio, zelako guapo, txoritxukin da. Ez ema denpora neozara hemen baina, merezi zen daue, Joder, bai guapo be. Emon mositxu hemen, Emon. Amen, osando... A ber, baina, sekretu bat gontago. Txakur honekin ligauen berko zu triunfaz, no? Minimo. Jo triunfo sin perreko. Bueno. Atentzio deitzuten. Bai, deitzeu. Bai, bueno, claro, komentaizo asko tendie kaleti. Onak eta txarrak ongo dizu, bai? Bai. Gezau, zinedoko pisu gezau. Ba, ni pentsa bat irabazten dabiela txarrak. Txarrak, bai, bai. Zurekiko edo txakurrekiko izaten dezu Danatiko, bai. Ze, azten daztez, como le haces eso, da horre tonterizek, eta, claro, paleta asko daukalien. Bai. Da, mundu hau apurbet ez ezagune dalez, honegazia zaitzen bagaran, da, jentik ezagutzi daizela, mundu politxe dela, da, ondo zaindute dauzela, eta ez dala maltrato kasurik, ez ezer. Hori ez ezagune ontsa dinozula, bueno, gutzako be, nitzako behintzet, azutzako bai, nitzako bai, Andoni. Ez ezagune izen da, total. Beste ikuspuntu batekin atatzea. Bai, zerako biharra dakon, zerako tratu ona, lan asko, kariñoa. Dana. Segi guapo egoten, Venga, ba. Bueno, gerarte, agur. Ari, Andoni, esan duzue, egunean zehar zuen ikuspegia aldatu zela. Zertan aldatu da, zuen pentsaera? A ber, leheno desinformazio asko nekan, gai hontan. Estresa eta pentsaten emango zala, hori, bera dago, super tranquil, ikusik eta kontent. Fabrizio aizianen horrazten, da eske pozik ikusten zitzaion danota bite zan. Amendik aurrera, olako txakur batzuk edo ikusten dote zen kaleti, beste behi batzukin behitzuko dutzatez. Porque bakiterak horrenatzen zer dagoen, bai. Posten gaitu, zuen begirada hori aldatu dela jakiteak.